nik aipatuko nukena da, saguzarrak bere horretan, ikuspegi, esan ezagun ikerketa ikuspegi batetik, sekulako zailtasunak ekartzen dituen animalia eredu bat dela. Ugaztunen artean, moldapen berezienak, moldapen biologiko berezienak, haietxek erakusten dituzte. Hegalariak dira, kume bakarra egiten dute urtero, txikiak izan arren, oso longeboak dira, gaixotasun ugari eta pairatu arren, haiek gainditzeko gaitasun handia erakusten dute, bai dituzte hainbat moldapen oso interesgarri egiten dituztenak. Ez da, aipatzea astu zait, ekokapenaren erabilera eta horrelakoak. Alegia, gaue zibiltzearen poderioz begiak ezin erabiliak, ezin erabili izanak ekar dezake, ekartzen du animalia hauek erabili behar izatea, bestelako moldapen bat guk nabigatu esaten diogu horri. Nabigatu ahal izateko, hau da, orientatu, oztopoekin talka ez egiteko, hau da, munduan mugitu ahal izateko arazorik gabe. Ugaztunen artean, talde mehatxatuenetako bat dela, gaur egun. Eta Europako legedietan sekulako babesa jasaten duten animaliak direla, babes legala. Normalean publiko orokorrarentzat animalia zatarrak, itxusiak, arriskutsuak, usaindunak, zikinak eta bestelakoak izan daitezken arren, sekulako mesedeak egiten dituztela onartzen dugu orokorrean, mesedeak izan daitezke izurriteen kontrolaren moduko mesedeak, gorotzak fertilizante modura, ongarri modura erabiltzeko daukaten erabilpena. Horrelako mesede asko ekartzen dituzte askotan.